Ander Etxaniz naiz, 22 urteko bergararra eta bizitza guztia pelotan darabilena. Ja, jungo naiz 16 bat urteo eta espero beste hainbeste segitzea. Esan gike, zure bigarren etxian egin dugula hitzordua, zenbat ordu pasatzen ditu Anderrek hemen municipalian? Hemen eta beste frontoi askotan, ez da, Baiara osoan ibili naiz, bai Oñatin Gaztia ginenean, bai Antzuolan, leku guztietan, lekua on tokixetan, baina bai, hemen astian 4 egunetan hona etortzen naiz eta gustora sentitzen naizen toki bada eta bueno, bai, izan lehike bigarren etxea dela. Bergaran etxean entrenatzen duzu, baina hemendik kanpora be ibiltzen zara. Bai, azkenean hau Euskal Herriko kirol bada, ematen da txikixa dela, baina gero hemen inguruan ez da erreza bez jendia elkartzia entrenatzeko. Orduan kanpora joan behar izaten gara entrenatzera, adibidez Anderre Murua Arrasatekoa, Manes Balerdi Antzulakoa, eta bueno, saiatzen gadanok elkartzen entrenamendu bat osatzeko. Kalitatezko izan deixela, bentsat ez? Bai, bueno, hori da. Bentsat behin entrenutakoan, izar ditugun bota, elkarrekin pikau eta ondo entrenau. Bueno, pike horrepe osasuntxua baldin badia. Bai, beti, hori beti. Etxaniz abizenarekin derrigor pilotari, Ander? Bueno, ez daukazetan, ez? Adibidez, kuriositatez nire anaia Etxaniz da, eta ez dabil pelota, baina egisa da, bai, familixati tradizio handixa ondala pelotaekiko, eta ni garbi neukan futbolian behibiltzen ditzen gaztetan, baina garbi neukan pelota zala gustatzen jatena, eta momentuz gustora nabil, eta bai, ondo. Ez zara da mutu? Ez, tarteka egon dira minak eta sufrimenduak, baina gustora ibiltzen naiz, eta ikusten dut bai aitona eta bai aita be gustora etortzen dela nik ustera. Bueno, aitona eta aita ipatu duzu. Etxetik datorkizu hau, aita Jokin eta aita Juna, Miguel. Bai, erak pelota munduan gainera nahiko ezagunak izan die, leku guztietan ezagutzen dute, eta bueno, hori ikusi dut, lehen ikusten dituan erak telebistan, eta bueno, ontxe ni nabil. Etortzen die zeu ikustera? Bai, etortzen die eta gainera asko sufritzen dute. Horrek, beste ardura puntu bat emuten dau, jakin ja ze historia dakoin, bai aita Juna, beste herriartekua, lehenengo herriartekua irabazi bena, Jokin Etxaniz, nik uste dute pelota munduan danok ezagutzen daueia. Bai, tarteka igual sentidu izan dut, ni neri jarri izan naizen presiño puntu hori, azkenian ondoin nahi gauzak, erak azkenian ere momentuan oso ondoin zuten, ni be gauzak nahiko ondoin nahi, eta bai eukido momentu batzuk nire burua geixegi ez dut izan dutenak, baina bueno, ja denboriakin be hori ikasi dut, bakoitzak bere etapa gainditu bia dau, eta hortan gabiz. Etxaniz abizena, pelota mailan, belaunaldi hobetzen fan da, edo? Bueno, momentuz nahi dut pentsau denborea gola, eta urte batzuk barru erantzuten botzu, baietz nahiko notzun esan. Egisa maila oso altuan ibili ziela erak, itxutxa oso maila altuan, aita be, irabazi zeban profesionaletan txapel batzuk, eta, nirian nabil, eta gustora, ez? Aldotena ipinikot, baina zaila ikusten dut eren tamainara eltzia. Zeure burua aurkeztu doztazu, datuak, izena bizenak, baina nolako pelotarixa da Ander Etxaniz? Bueno, batez be bihotzakin jokatzen da bena, gustatzen jat asko, eta gero indar aldetik ez daukat asko, gustatzen jat aurreko saltza hori, eta geixen bat, hola. Buru gogorra izango zara? Bai, buru gogorra izaten naiz. Gainera eskutatik eta askotan sufritzen, baina bueno, hemen segitzen dugu. Asko gustatzen jakulako bai, porque epoka batzuk izan die txarrak, hilabetiak frontoitik kanpo hona izenak, baina buru gogorrakin eta gustatzen jagulako, hemen jarraitzen dugu. Esan dut buru gogorra, baina esan guren eben, pelota kirol individuala da, eta horrek eskatzen dau exigentzia maila eta ez dakit, lanerako eta entrenatzeko eta sufritzeko berezko ezaugarriak behar ditu. Bai, askotan kirola lotzen dugu kirol asuntua eta arlo fizikoakin, baina hemen pelotan esango nuke batez be kirol individuala izan da oso garrantzitsua psikologikoa,
tokau izan da ez dakin nora jun eta 22 erraz galdu, edo ez dakin nora jun eta eskuko mina eta segin behar da. Nik batez be oindaren gaztiei hori da zate jetena, eta bueno. Eskuko mina aipatu dozazu. Zirkulazio arazoak dituzu, eskumako eskuko hatz batzutan, hori be herentzia da? Bueno, herentzia, zirkulazio falta, bueno, hori hola gertatu izan da eta horrekin gabiz. Tarteka neguan guantiak eta bueno, hor ez dago ez erritxeik, baina horretaz aparte eskuan nahiko bigunak euki izan dut betidanik, eta euki izan dut urte batzuk askotan entrenauta ezin, eta hori nahi dut esan abizen ala gauzten bezala, igual eskuko min hori herentzia bezala izan dela, ze gogoratzen naiz aita be hola ibiltze zala bere gara izan. Azaldu guzu, zer da eskubigunak ekitzia? Hombre, eskubiguna da, askotan, bueno, batzuk badare takuak ipintzen duten enean, igual adibidez tako bakar batekin, tako fin bat, nun pelotia hobeto gozatzen dozu, baina horre bauka arriskua gehiago sartzeko eskuan, hau da, golpeua fuertiago izateko. Batzuk dare tako horrekin bakarrik ibiltzen dienak, nik adibidez minimo 3 jokatu behar izaten dut, ze golpeua gehiago sartzen da barrura, eta orduan mina etortzen da. Lehen aipatu dugu, Aieta Miguelek 1978koa irabazi bela, eta aurten Bergara egongo da herri artekoan. Aipatu doztazu, senior mailan 2 bakarrik gauz. Bai, así que espero lezinoik... Eta hori ez da ona? Ez da ona, espero lezinoik ez egotia eta taldia atera alizatia. Egisa da Bergaran, naiz eta biztanlez jende askoko herrixa izan egon gala urte batzuk pertsonaz justu, eta ezin izan duguna atera, aurreko urtean be atera ginuan, eta aurten be presentatzen ga, eta bueno, behintzat taldia osatzia ez da gutxi, gero horre gainera dakar, bazkari bat, afari bat, eta ambientia sortzia, eta bueno, urrengo urtetan be jendia animatzen dan, eta badagon taldia osatzia. Ze herri artekoan derrigor biharria kadete, gazte eta senior mailetako bikote bana. Hori da, ez da bakarrik zure mailan egotia jendia. Bia da kadetetan, juveniletan eta esan duzu bezala nagusitan. Nagusitan hortxe bi gare eta bueno, beti ikarrobitik igotzen dien baten batzuk urrengo urtetan egoteko. Dana dela, akaso pelotari kopuruan edo herriartekoa osatzeko arazoa dakotzue, baina egisa da hemen herrixan bertan antolatzen diala pelota txapelketak, Lautardikoa, Bergara hiria, esan gura dut. Badau, jende bat hor lanian, hemen pilotak biziron dezan. Bai, zuzendaritzan be jende pila badau, eta udaletxetik eta laguntzen dute, eta jendeai gustatzen jako, eta Bergaran badau afizioa. Egia da, oindala urte mordoska, zala bai profesional munduan referente bat Bergara, Jundala pixkanaka hori galtzen, baina afizionau mailan eta oin Bergara hirian Zoraluze Lauterdikoan jende pila bat etortzen da ikustera, eta badau tiroia. Eta ikusten da, etortzen dian pilotarixen mailan, ez da? Bai, pilotarien maila haundixa da bai. Eta hori, berez hemen jendea badau, egia da izan gala bai, baiaran hartzen jungan jendea, maila badau eta txapelketa politak egon dira. Elkarrizketa hau iten gabitzen bitartien hemen gure atzetik ikusentzuliak ez daue ikusten, baina gaztetxo batzuk sartu dira aldagelan. Ze laizter batian hasiko da entrenamendua, zeu ibiltze zara, ez da batzutan laguntza esku bat botaten. Bai, hori esan bezala, azkenean gaztia da kirolau mantendu behar dutena, eta saiatzen ga ere bagu daukogun maitasun hori helarazten. Eta biharra dauenean etortzen naiz laguntzera, gainera oso gustora goten naiz erekin. Gu gero entrenamentua dauko eta takuak beraiekin ipinikot, eta ondo dago, gainera gogoratzarazten doztan ni gaztian itzen epoka bai, así que bai. Bai, azkenean aberasgarritxa da, ez da? Bai eurentzako eta baita zuentzako. Bai, hori da, gu erendako azkenean ez dut esango eredu bezala, baina bai, erak igual horra heltzia nahi, haundi mailara, eta gu erekin be oso gustora, eta harreman hona dauko. Aitea profesionala izandakoa da, oin hor dabil, pilota munduan, baina beste ardura batzukin. Ez dakit profesional maila hori
urrun ikusten duzun, ezinezko ikusten duzun? Bueno, ez da pentsatzen duten zerbait, ez. Eskutatik ibili nintzen bere momentuan gaizki, azken pare bat urtetan hobeto nabil, eta gero entrenatzen eta maila igotzen da, entrenatzeko aukera dau. Tarteka erekin entrenabi izan dut, baina ikusten da maila aldetik erak potente darela, eta ez da pentsatzen duten zerbait. Ez dut zuluak entzen orduan? Ez, lo ondo itxen dugu eta komeni gainera. Momentuz, pentsatzen dut, pilotan disfrutatzen jarraitu aldozun einean, hor jarraituko duzula? Bai. Nik asmoa behintzat, bai hemen, bai oinatin, bai edozein lekutan, segidukot pelotan jokatzen, eta ez badago lesio larririk behintzat. 50 marretik gora esango nuke, bai.